Zertarako balio du botoi horiak? Ukizunasunean zaldiari zerbait egiten du. Eta botoi moreak, Martin? Ematen diozu beko parteari, ateratzen dira letra batzuk gero. Egiten duzu, kaixo zaldia nahi. Eta botoi urdinak, Katixa? Bide emateko. Nahi baduzu ezkerrera jartzen duzu ezkerreko borbila. Nahi baduzu eskubira eskubikoa. Eta botoi gorriak, Martin? Bukatu duzunean, jartzen duzu gorria eta orduan ja bukatzen da jokua. Aplastatzen duzunean, esango dula, kaixo zaldia naiz. Eta aurrera, bide ematen ditu, buelta aurreraka eta gero atzeraka, bialdetara eta gero bukatzen da gorriarekin. Eta orain separatzen da. Txoria naiz. Txoria? Bai, nahi dagoetan. Txoria? Bai, txori.